Dela, hiru zutabe edo hiru identitate multzo eta gero tartean kokatzen diren batzuk multzokatu daitezkela nagusi batekin edo bestearekin. Eta naziometroko, hemen zutabe bakoitza da naziometroko neurketa bat, justo hirugarrena tartekoa ez dago, baina horri ikusten da neurketa batetik bestera nolako bilakaera izan duten sentimenduen pertenentzia sentimendu horiek. Orduan labur esan daiteke Euskal Herritartasuna da justo beko aldean kokatzen den arrox hori jaisten joan da eta tendentzia berako horretan ikusten da justo tartean kokatzen den hori haunditzen joan dela. Orduan esan dezakegu tarteko identitateetara mugitu dela jendea. Esan daiteke apaldu dela edo erdibideko nonbait kokatu dela jendea. Horixe. Gero, kategorietan zentratuko bagina, esan daiteke, lau kategoria ekarri ditugu. Sexu generoa, adintartea, ikasketak eta euskera gaitasuna. Generoari dagokionez, esan daiteke populazioarekiko nahiko parekoa dela soilik Euskal Herritar sentitzen diren hoien proportzioa edo esan daiteke. Hobeto azalduko dut. Euskal Herritar soilik sentitzen direnak dira berdeak, bi zutabe horiek, eta hor alderatzen da, bai soilik Euskal Herritar sentitzen direnak eta populazio osoak nolako pertenentzia sentimendua daukan kategoria horretan. Orduan ikusi daiteke bi marrak nahiko pareko daudenez, oreka bat dagoela genero banaketa eta pertenentziaren artean. Ez da hori gertatzen, soilik espainiar eta frantziar sentitzen direnen kasuan, hau da, arroxan, ondo koloreak ondo ikusten dira, ez? Bai. Bertan gizonak dira soilik espainiar eta frantziar gehien sentitzen diren horiek gizonak dira. Eta berdina gertatzen da adintartearekin. Bertan Euskal Herritar sentitzen direnak edo Euskal Herritar eta frantziar herritar guztiekiko pareko posizio batean daude, baino aldiz, soilik espainiar edo soilik frantziar sentitzen direnak 65 urtetik gorakoak dira. Orduan hor, patroi moduko batzuk atera daitezke. Berdina esan daiteke ikasketen arloan, desoreka antzematen da orokorrean talde guztietan, baina bai, formakuntza altuagoa dutela, soilik Euskal Herritar sentitzen diren horiek. Klase komponente bat atera daiteke hortik. Bukatzeko kategoriekin euskera gaitasuna aztertuta, ikusten da ezberdintasuna handienak sortzen dituen aldagaia dela. Nabarmena da, euskaldunagoak direla, soilik Euskal Herritar sentitzen direnak, eta erdaldunak nagusitzen dira, zati arroxean, populazioaren zati espainiar eta frantziar soilik sentitzen direnak, dira euskaldun gutxien sentitzen direnak, edo ez dutenak horren euskaldun sentitzen haien burua, hori beste gabe. Bestalde, aipatzen ari nintzen beste ikerketa, Change and Continuity in Quality of Government. Grafiko hauek landu zituen aztikerrek, iaz azaroan egin genituen jardunaldietarako, eta bertan, esan bezala, inkestatuari galdetzen zaio, nolako pertenentzia sentimendua sentitzen duen, estatuarekiko, erregioarekiko eta Europarekiko. Orduan, kolore bakoitza da, erregio horretan irabazi duen ordena edo. Orduan, adibidez, Euskadi edo EAE eta Kataluniak gehien atera den kategoria da lehenengo erregioarekiko atxikimendua daukate, gero Europarekikoa eta bukatzeko estatua. Kontrara adibidez daukagu urdin ilun hori, lehenengo estatua, gero erregioa eta Europa. Eta oso karakteristikoa da, Europa osoan nolako sentimendu ezberdinak dauden, bai estatuarekiko edo lehenengo erregioarekiko. Adibidez, Andaluzia, Murtzia, Aragoi, Nafarroa, Errioxa, Asturias eta Galizian, lehenengoa erregioarekikoa da, baina ondoren estatua. Eta hemen justo da erregioa, Europa eta estatua. Aipagarria delakoan. Bigarren grafiko honetan, neurtzen da erregioa eta estatuarekiko pertenentzia sentimenduen arteko distantzia. Leheno bezala EAE eta Katalunian... lehenengo erregioarekiko atxikimendua nagusitzen da, eta azkena da estatuarekiko sentitzen dena, horregatik grafiko honetan agertzen dira kolore berdeagoarekin, hain zuzen bi hoien arteko aldea oso handia delako. Kasu honetan Nafarroa ere, esango nuke 8. edo 10. postuan kokatzen dela, erregioa eta estatuarekiko alde horretan. Eta, hola, hau bitxikeri bezala, estatuarekiko pertenentzia sentimendua Europako bataz bestekoa da 7,88, eta hemen EAEn kokatzen da bataz bestekoa 4,3, eta, apuntatua daukat Nafarroko datua ere bai. Nafarroa kokatzen da, 18. lekuan, hemen zerrenda honetan ez agertzen, baina, esan daiteke oso posizio altuan kokatzen dela kontuan izan da zenbat erregio dauden Europan. Bestalde, pertenentzia sentimendua eta Euskal Estatuaren arteko harremanaren artean esan daiteke korrelazio bat dagoela, baina ez dela determinantea sentimendu independentista daukat, beraz, ez dugu korrelaziorik ateratzen. Orduan, bi galdera mota egiten ditugu kasu honetan, alde batetik planteatzen da independentziarekiko nolako jarrera daukan inkestatuak, eta beste alde batetik Euskal Estatuaren alde edo kontra egongo lirateken. Bigarren honen kasuan, bi kasuistika mota ezberdintzen ditugu, alde batetik da, edozein kasutan Euskal Estatua lortzea, hor planteatzen da egoera bat, eta beste bat da, Frantzia eta Espainiak erreferendum hori baimenduko balute nolako jarrera hartuko luketen. Eta hor, bigarren kasu honetan, asko handitzen da Euskal Estatuaren aldeko jarrera hori. Eta, esan daiteke, badagoela aldea, bi independentziari buruz edo Euskal Estatuari buruz galdetzen dugunean, badago aldea, eta, zentratuko naiz, egoera adostu batean Euskal Estatua lortze aldera planteatzen den horretan, kontrako jarrera duten batzuk erdigunera pasatzen dira, bai, izan daitezke ekonomiari dagokion arrazoiengatik, konbenientzia edo lana, edo gehiago da instrumentala den harreman bat garatzen dela kasu batzuetan. Bale, eta orain zentratuko naiz, Nafarroak EAE eta Euskal Hirigune Elkargoarekin zegaitan sakondu harremanak, lehenengo naziometroan galdetu zitzaien inkestatuei ea nolako eremu administratiboa nahiko luketen, zer ulertzen duten Euskal Herritzat, eta atera ziren ideia batzuk iradokitzen zigutenak, baietz borondatea baztegoela harremanak sakontzeko momentuan, eta lurralde antolaketari dagokionez ere pista batzuk atera ziren, baina gaur ez naiz horretan sartuko. Orduan, alde batetik planteatu genizkien 5 aldagai, eta aldagai bakoitzean galdetzen da nolako garrantzia ematen dioten gai bakoitzari. Orduan, kasu honetan adibidez, osasun zerbitzuen harremanak sakontze aldera, 21,9% zioen garrantziera batekoa zeukala, horretan sakontzeak, garrantzia handia zeukala 25% zegoen alde, eta gero horra apaltzen doa proportzio hori. Gero bestalde, ekonomiaren arloan tendentzia antzekoa da, inkestatuen gehiengoa kokatzen da garrantzia erabatekoa edo handiaren artean. Harreman kulturaletan antzekoa, pixka baxuagoa da, baina egia da, tendentzia hori bai kokatzen dela oraindik garrantzia erabateko horretarantz. Gero hezkuntzan, antzekoa, garrantziera bateko 21,1%, handia 22,6%. Eta bukatzeko euskeraren sustapenari buruz harremanak. Hemen egia da, gehiago zabalduago dago iritzia, edo ez da hain markatua, garrantziarik, batere garrantziarik ez, horra pixkat mugitzen da pixkat zatia. Inkestatuen zati bat. Eta hau da, sintesi bezala bildu ditugu zutabe bakoitzean, gai bat dago zutabe bakoitzean, eta bertan bildu ditugu erabateko garrantzia eta garrantzi handia dela esaten dutenak. Orduan, osasun zerbitzuetan harremanak sakontzearen alde erantzun dutenak, dira 47,2%, hori, garrantzi oso handia daukala diotenak. Harreman ekonomikoak 44,7%, hezkuntza harremanak 53,9%, eta orain bai pixkat koska besteak gertuago kokatzen dira, orain badago pixkat koska handiagoa, harreman kultural eta euskeraren sustapenari buruzko harremanetan. Eta orain ondorioak labur-labur botako ditut, hola titular batzuk botatzearren. Esan dezakegu alde batetik pertenentzia sentimenduak jarrera soberanista baldintzatzen duela, edo eragiten duela behintzat, baina ez duela erabat determinatzen. Eta ez dira gutxi egoera bat alabeste aurkeztean, beraien sentimendua jarrera soberanistarantz eramaten dutenak. Orduan, interesgarri izan daiteke gako bezala, gero diskurtso politikoan edo egoera batzuk planteatze aldera, jende gehiago horrengana iritsi daitekelako mezu hori modu positibo batean. Gero, beste alde batetik, aldaketak aldaketa, Euskal Herriarekiko atxikimendua handia da, nahiz eta independentziarekiko jarrera apaltzen den, baina Euskal Estatuarekiko jarrera oso handia den, aldaketak daude, baina Euskal Herrikiko atxikimendua indartsua da, are gehiago Europako beste lurralde batzuekin alderatzen degunean. Hau da, erregioarekiko lotura hemen handiagoa da Europako beste zonalde batzuetan baino. Eta kontrakonorabidean oso lotuta horrekin, estatuarekiko atxikimendua, bai, Espainia edo Frantziarekikoa txikia mantentzen da, eta ez du susmorik ematen handituko denarena edo. Eta bestalde, harremanak sakontze bidean edo arlo funtsezkoenak edo identifikatu direnak, eman duten puntuak eta gatik, dira osasuna, harreman ekonomikoak eta hezkuntza. Eta beste gabe eskerrik asko. Kaixo, eguerdion guztioi, aldatzen gara tokiz deno daukagulako hemen baliabideren bat, eta hemen dago. Bueno, esan dakoa eguerdion guztioi, Miren Zabaleta naiz, eta nire kasuan saiatuko naiz pixka bat, Josebak aipatu bezala, Nafarroako erkidegoa eta EAEren arteko harremanei buruzko hainbat aipamen egitea, nahiko zaila da hauek laburtzea, saiatuko naiz apunte batzuk zuekin partekatzen, eta, bueno, hasi aurretik aipatzea EA eta Nafarroari buruz hitz egin behar dugun honetan, ezinbestekoa dela bilakaera historikoari erreparatzea, ezinezkoa da gaur egungo bi lurralde hauen arteko harremanaz hitz egitea, azkeneko 40 urteetan gertatu dena azkar batean baldin bada ere arakatu gabe, eta bigarrena, hipotesi bezala edo planteatuta nahi baldin bada, daukagun egoera honetan ze eztabaida edo ze aukera zabaldu daitezkenari buruzko hurbilpen txiki bat egiten saiatuko naiz. Seguraski horren azkar pasatuko garen ez hainbeste urtetako bilakaera batetik pasako dira gauzak, agian batzuei garrantzitsuak iruditzen zaizkizuenak, gero izango dugu tartea ere nahi baduzue guzti horietaz ere hitz egiteko. Bueno, atzera da begirada azkarrau abiatzerako orduan, aipatu behar dena da, Nafarroa eta Euskal Autonomia Erkidegoa, transizioaren garaian sortu ziren bi erkidego autonomo direla, eta beraz, transizio horretan egon zirela hiru oinarri, juridiko eta politiko, baldintzatu dutenak gaur egungo egitura hori, ez? Aurrenekoa Espainiar Konstituzioa bera izan zen, 1978an, bigarrena Gernikako estatutoa, 1979an, eta azkenekoa foru hobekuntza 1981. Espainiar Konstituzioak berak ez du ezartzen, ez du zehazten, Nafarroa erkidego bat izan behar duenik eta EAE beste erkidego bat izan behar denik, hori irekita gelditzen zen eztabaida bat izan zen, eta oraingo begietatik arraro egiten baldin bada ere, hasierako aurreikuspena bazen lau herrialdeen artean elkargo bakarra osatzearena. Eta horren atzean zer zegoen, asmo hori egonik, bazegoen akordio politiko bat, deitu zena konpromiso autonomikoa, sinatu zutenak PNVek, PSOEk, ANVek eta ezkerrari lotutako beste hainbat alderdik, apostu egiten zutenak konstituzioaren eratze prozesu horreri lotuta erkidego bakarra lau lurralden artean osatzea. Eta bazegoen ere beste elementu bat, baieztatzera zeramana, hasierako asmoa beste hori zela, eta zen Madrilen zegoen gobernuak, UCDren gobernuak, Eskuinaren gobernuak, hasiera batean buruan hori ere izan bazuela, ez? Eta hor badaude, konstituzioa idatzi zuten hainbat gizonek adierazitakoa, pentsatzen hori zela nolabait hasierako asmoa. Eta zer gertatu zen, nola da posible aurreikuspena hori izatea, aukera hori horregotea eta aldiz bi erkidego ezberdin sortu izana. Gertatu zena izan zen, 1977an egin ziren Espainiako lehenengo hauteskundeen ostean, Nafarroan 29% soilik bozketan lortuta ere, UCDek lortu zituela ordezkari gehien, Kongresuan eta Senatuan, eta Nafarroako UCDko diputatu horiek muzin egin ziotela edo uko egin ziotela, gainerako Euskal Lurraldetako ordezkariekin batera, asamblada parlamentario batean, eta gerora preautonomikoa, EAEren preautonomikoa izan zen organo horretan, parte hartzera. Hau da, egon zen ordezkaritza bat, berriro errepikatzen dut, gutxiengo bat zuena, baina ordezkaritza handiena izan zuena, erabaki zuela bide horretan parte ez hartzea, eta horrela abiatu zen bidea. Datuen arabera, 61% garai horretan, aipatu ditudan akordioak eta ikusita, aldekoa zen. Lau herrialden artean autonomia bakarra osatzearen aldekoa zen. Baina 77 hartan, bazeuden oraindik indar batzuk ilegalizatuta, eta gero ezkerraren atomizazioa ere erabatekoa zen, beraz, ordezkaritza halakoa izan zen. Eta hortik hasi zen ja bidea nolabait kebratzen, atzetik, frankismotik ere zetorren historia ezberdinei lotuta eta abar, baina hori izan zen datuetan esan daitekena. Eta guzti horrekin EAEko preautonomiko horrek aurrera egin zuen, eta Gernikako estatutuan bukatu zuen ibilbide horrek, dakizuen bezala Gernikako estatutuan bigarren artikuloan aipatzen dute Nafarroak badaukala eskubidea nahi baluke noizbait EAera nolabait gehitzeko, eta horra alusioa egiten dio ere konstituzioa beraren disposizio bati. Eta Nafarroko Foru Hobekuntza, hortikan urte batzuetara sortu zen, aipatutako bidegurutze horretatik pasata. Foru Hobekuntzari dagokionez, apunte batzuk testuinguru horretan gertatu zelako, ez? Foru Hobekuntza esan dezakegu nolabait oinarritu zela hiru elementu nagusitan. Bada relato historiko bat, beste bada hor egon zen operazio politiko oso bat, eta hirugarrengoa da egon zela ere galga demokratiko bat, ez nahi baldin bada. Errelato historikoari dagokionez, eta Nafarro garenak egunero entzuten dugu, plantatzen duena da mito bat, kasi, ez? Eta da Nafarroa borondatez sartu zela Gaztelara, eta Nafarroak borondatez egin dituela hitzarmen guztiak Gaztelako erreinuarekin eta gero estaduarekin. Konkista, gerra galduak, karlistak, eta bereziki 1851 legea, dela foruei eragiten dien legea, horiek hitzartuak izan zirela, baina borondate propioz eta inolako galerari gabe, ez. Eta errelato historiko horrek badauka bigarren hanka bat, eta da Nafarroaren berezitasuna justifikatzen duela euskal lurraldeen kontra. Hori da bere bigarren berezitasuna. Izatez, badago kontzeptu bat, asko blaitzen gaituena, dela nabarrismoa denok entzun duguna, badago alderdi bat UPN, nabarristatzatuena bere burua, eta begiratzen baduzu hiztegi batean, nabarrismoaren esan nahia zein den, nahiko deigarria egiten da, ze katalanismoa edo baskismoa da Kataluniarekiko edo EAerekiko edo Euskadirekiko edo berdintzait horrekiko maitasuna. Nabarrismoaren definizioa raen da Euskaldunarekiko kontrakotasun batean eraikitako definizio bat. Izatez gaur goizean ere UPNek txio bat bota du, eta esaten du, la foralidad de Navarra es lo contrario al nacionalismo vasco. Beraz, bada oposiziora eraikitako definizio bat, ez? Orduan, relato historiko horrekin, borondatezko parte hartzea eta Euskal Lurralden kontra eraikitako nolabaiteko identitate horrekin, horretan oinarritzen da Foru Hobekuntzaren relato historikoa. Bigarrena da, saiatuko naiz laburtzen gehiago, operazio politiko bat ere egon zen. Esan bezala, hasierako asmoak beste batzuk ziren, bazeuden beste gehiengo batzuk, UCD Nafarroa del Burgoren eskutik hasi zen desbideratzen, aukera hori, eta 1979an urtarrilan UPN sortu zen, pixkat testuinguru horretan. Eta UPN-eren leitmotifa da, aipatu dugun nabarrismo hori, eta pixkat hortik sortzen den kontrakotasun hori euskal proiektu bat eraikitzari. Eta badago hirugarren elementu bat ere, ezinbestekoa izan zena, gero Foru Hobekuntzara iristeko. Eta izan zen, UPN-eren sorreraren ostean, PSN sortu zela. Ordura arte PSE bakarrik existitzen zen, federazio bakarra zen, eta 81an UPN-eren fenomeno horreri erantzuteko PSN sortu zen, eta PSN-ek ere aipatu ditugun akordio politikoietatik aldendu eta planteamenduan aldeko jarrera hartu zuen. Eta hirugarrena galga demokratiko bat ere egon zen. Eta nola justifikatzen dute Foru Hobekuntza sekula ez galdeketara eraman izana? Justifikatzen dutena da, esanez, azkenan hitzarmenaren bidezko bide badela, Nafarroak estatuarekin daukana, eta legitimazioa hortik datorkiola, ez herritarren eskutik. gure aldetik gehitu beharko genuke legitimidade politikoa eta demokratikoa ez luketela zertan kontrasanean izan behar, ez? Eta bata eta bestea eskuti joan daitezkela, ez? Ez dago ongi jarrita, baina, bueno, hor dagoena da editorial bat, 77koa, baina da, pues, pizkat ideologia nabarrista horren funtsa adierazten duena, eta gero en el epigrafe dago, ja, 2007an ere, garaian, Nafarroko presidenta izandakoak esandako beste gauza bat, ez? Aber, ez dugu bozkatuko, denak zoratuko ote diren, nafarrauek, eta sorpresa bat emango diguten, ez? Baina bereziki dago justifikazio eta legitimazio horren eztabaidan kokatuta. Horrela iristen gara eta horrela sortzen dira bi erkidego. Batzutan azten zaigu eta egia da historia urruti dagoela eta egia da ere uka ezina dela, 40 urteren ibilbide honetan, bi errealidade juridiko, administratibo, legal, inkluso mental ere sortu direla, hori begibistakoa da, beraz metafora berrien beharra hor dago, eta egia da ere, foru hobekuntza horrela sortu zela, baina 82an, egon zirela hauteskundeak Nafarroan, eta Nafarroako 82%ak baino gehiagok, babestu zituztela foru hobekuntza sustatu zuten indar politikoak, beraz, hau dena kontatuta, hori dena gertatu zen, eta gaur gauden tokian, ez? Eta hori ere, ikusi behar dugu. Transiziotik gaur arte. Ni saiatu naiz, bakarrik lurraldetasunari erreparatzen, ze bestela sartzen gara jaleo batean, bale? Orduan, lurraldetasunari eta bi lurralde ere hauen arteko harremanari dagokionez, modu batez simplifikatzeko esan dezakegu 3 epealdi egon direla, bi erkidego hauek sortu zirenetik. Aurreneko epealdi bat sortu zirenetik 96 arte, bigarrengo bat 96tik 2005 arte, eta azkenekoa 2005tik aurrera. Lehenengo epealdi horri dagokionez, bueno, bazeuden posizio batzuk defendatzen zutenak lurralde batasuna diren ideia, bazatik eta hori ez zilegia izan zen ezkero edo dena delakoa lurralde batasunaren planteamendua planteatzen zutenak, eta beraz, bi lurralden arteko kooperazio neurri guztiak ikusten zituztenak horreri uko egiteko aukera bat bezala, eta aldiz, lurralde batasuna ukatzen zuten indar politikoek defenditzen zuten kooperazioa. Eta esaten zuten, bueno, jarraitzen dugu bi erkidego ezberdin izaten, eta kooperatu dezatela. Eta beste entzako, edo beste posizioentzako, etzen nahikoa eta iruzur bat, suposatzen zuen testunguru horretan. Hori gertatu zen, eta adibidez PSN-ek bazeukan bere giro ura egin eta gero, bazeukan bere programan, el Consejo Vasco Navarro, el órgano común permanente, bazeuzkan horrelako proposamenak 96 arte. Zer gertatu zen 96an? Gontzela gobernu bat, tripartitoa, PSN-eko lehendakari batekin, Otano deitzen zena, CDN eta Eusko Alkartasunarekin batera, planteatu zuten programetan jasoa zuten hori, EAEren kasuan Ardantza eta PSek ere bazeukaten jasota beren programetan, egin zuten proposamen bat, acuerdo de colaboración, cooperación, órgano común permanente, gero zehaztuko ditugun gauza batzuekin, eta atera zen korrupzio kaso bat, gobernu horrena, eta separó la tramitación. Eta separó la tramitación, el gobierno cayó, eta iristen zen UPN 20 urtez Nafarroa gobernatzera. Orduan, sartu ginen bigarren fase batean. Orduan ja izan zen, harreman guztiak apurtu, Nafarroa euroregiotik kanporatera, lehendakariak sekula ez ziren elkarri ikusi, eta elkarri bizkarra eman da, egon ginen 20 urtez. Eta 2005an iritsi zen indar harreman berri bat, Nafarroara, aldaketa deitu genuen hori, eta ordutik harremanak berartu egin ziren. Nafarroa berriro ere euroregiora sartu zen, Akitania, Euskadi, Nafarroa, lehendakarien arteko harreman normalizatu bati bide eman zitzaion, eta aurreneko protokolo batzuk sinatu diren ziren harremanak berartzen. Berrogei urte hauetan, horiek izan dira nolabait etapak, eta egon dira bi saiakera pixkat elkar harreman politiko-instituzional hori edo arautzeko. Hirugarren bat jarri dut dela Udalbiltzarena, baina beste maila batean kokatzen da Euskal Herri osoari eragiten diolako. Lehenengo esan bezala 96koa da, eta beste bat oso izaera ezberdinekoa izan ziren Loiolan, 2005-2007, PSE, Batasuna eta PNV-ren artean egon ziren negoziaketak eta horren karira ere egon ziren proposamenak. Lehenengoari dagokionez, pixka bat historikoa egin dugu, aipatzea bakarrik zein ziren ezaugarriak. Elkargunerako organo iraunkor hori da kooperazio akordio bat bi erkidegoren artean. Kooperazio akordio iraunkor horrek badauzka ezaugarri juridiko batzuk direla. Presidenteak dira, lehendakari direnak, bi herrialdeetan, ez dauzka eskumen propioak, baina koordinatzeko bokazioarekin aritzen dira, eta ez dute suposatzen, evidentemente, federazio bat. 96 horretan aipatzen ziren eremu ezberdinak. Euskara, kultura, komunikabideak, hezkuntza, ekonomia, fiskalidadea, industria, nekazaritza, azpiegiturak, osasungintza, kanpoekintza eta nahi duzten guztia. Aipatzen zen ere, ez zela bakarrik auzokoak ginenako, baizik eta bazela ere, bagenuelako historia bat amankomunean, eta hortartean Eusko Ikaskuntza beraren proiektuari aipamena egiten zitzaion, eta hori zen nolabait erori zena eta hori eta gero aipatutakoa ez. Loiolako negoziaketetan berriro ere bueltatu zen pixkat antzekoa, beste izen batekin, nahiko antzekoa dira izan guztiak, organo komun iraunkorra deitzen zena, eta egon zen momentu bat, ematen zuela horrelako erakunde bat ere aurrera ateratzeko aukerak egongo zirela. Eta aurra egongo egora zein da, gaude hirugarren etapa horretan, 2005an abiatutako harreman horiek edo normalizazio hori aurrera jarraitzen du, aldatu zen presidenta, orain Txibite da, baina ez da desegin 2005etik egindakoa, segurazki ez gaude garatzen ari edo ez da garatzen ari, guri gustatuko litzeguken edo behintzat batzue gustatuko litzeguken indarrarekin, baina ez gara atzera gueltatu, gaude puntu berean eta izatez beste protokolo bat ere sinatu da. Eta, ze hiru gauza edo baloratu ditzakegu gaur egungo egoerari dagokionez, aukera bat zabali dagola, hasteko, Ipar Euskal Herriaren elkargoari buruz hitz egin dugu ere, badauzkagu hiru eremu administratibo lehenengo aldiz, ez dioten elkarri bizkarra ematen, hori ja gauza importantea da, eta gainera badaukagu ere beste gauza bat, eta da indar harremanak aldatzen ari direla, EAEren parlamentuko konfigurazioa ikusgarria da zentzu horretan, eta Nafarroaren kasuan ere indar harremanak aldatzen ari dira, eta horrek aukera bat ematen digu. Ahulguneak zein dira, leheno ere aipatu direnak, oso lotua dago abertzaletasunaren eztabaida bati, eta agian, etorkizun komun hori, baldintza materialak eta aro honetan izango ditugun erronka handiei erantzutearen premiari lotuagoa egon beharko litzateke, eta ahulgunea ere badela eztabaida oso eremu abertzaleari lotuta eta momentu honetan pasioz bizi ez dena, orokorrean lurraldetasunarena eta hori ere ahuldade bada. Eta gaur egungo egoera, beraz, aukerak dauzkagu, ahulguneak baditugu, eta egia da ere hemen ez du jarri, baina arriskuak ere badaude. Eta nire iritziz, arriskuiek badira batzuk Euskal Herriaren barruan bertan, lurraldeen artean, segun gauzak nola planteatzen diren, Nafarroarenak badakigu, herri beran badago, oposizio argi bat Euskal Lurraldeekiko harreman horretan, atrintxeratzen ari da gero eta berago, baina hori egon badago, eta horrek ere ekarri ditzake horrelako esperimentoetan edo hipotesietan zailtasunak, eta gero alderdien aldetik ere, batzuetan lortzen da, eta beste batzuetan ez da lortzen, alderdien interesetatik arantzago begiratzea, eta horren hegemonien borroka bat ere egon daiteke ez. Eta kanpora begira, estatuan ere, ez da ez dakit Ipar Euskal Herrian hitz egin dugu. Estatuan ere baditugu gure lepen partikularrak, noizbait, estatuko gobernura iritsiko baldin balira, ikusteko dago ere, ze zailtasunero sortu zitezken. Orduan, saiatu naizia laburtzeko, bi atal aipatzen. Ja aurrera begiratzeko momentu horretan, eta hipotesi bezala, esan duan bezala, irekian. Badaude aukera batzuk, harreman politiko instituzional hori, bi erkidegoen artean indartzeko gaur egungo legedia aldatu gabe, eta badaude beste aukera batzuk, ireki daitezkenak, noizbait legedia ere aldatuko baldin balitz. Aldatu gabe, edo gaur egon gauden egoeran, badago arakatzerik ere gauza gehiago, bat da, lehenengo maila, borondatezko adierazpenak, lehendakarien artekoak, gobernuan artekoak, gaur egun indarrean dauden protokoloak, protokoloek ez daukate betearazteko inolako borondaterik da, informazioa trukatzeko izan daitezke, kontseiari ezberdinen borondatearen arabera aritu daitezke, eta bar. Bigarren maila bat egon daiteke, eta da Nafarroa eta EAEren arteko kolaborazio eta kooperazio akordioak sustatzea, esan dugun bezala, organo komun permanent eta beste formulazioiek bere horretan kooperazio akordioak dira, eskumenak transferitu gabe, eskumenak modu iraunkor batean koordinatzeko eta aholkatzeko tresnak izan daitezkenak, eta hemen dago batiburrio juridiko bat ere zer den kooperazioa eta zer den kolaborazioa, eta horrek ere sortu ditzake zailtasun ezberdinak horiek aurrera ateratzeko, baina aukera hori zabali dago. Eta hirugarren aukera, noski, Udalbiltza bezalako eta bestelako esperientzia historiko batzuk ere aztertuta, nazio mailako elkargoak ere sortzea beti litzateke posiblez. Eta badaude ere beste eztabaida batzuk sortu daitezkenak legeen aldaketak proposatzen badira edo egiten badira. Badaude alde batetik zabalik, Nafarroaren kasuan autogobernu ponentzia, hau da, foru hobekuntzari buruzko ponentzia parlamentario bat, EAEren kasuan aurreikusia dagoen eztabaida bat da, gauza asko ukituko lituzkena edo ukitu ditzakena, gai honi dagokionez hipotesi bezala, baina askoz ere aukera eta eskumen gehiago hartzeko aukera egongo litzateke. Ez nahi sartuko rollo guztia, baina konstituzioak aurreikusten duena da, konstituzio espainolak aurreikusten duena da, erkidegoek podrán establecer los supuestos, términos y requisitos para hacer acuerdos de colaboración y cooperación. Esaten du, bale, preveíamos, ez? Eta sartzen baditugu, segurazki, estatuaren ahalmena ere horiek regulatzeko mugatuagoa da, ez? Beraz, aldaketa txiki handi batzuekin, inolako filtrori gabeko espazioak ere sortzeko aukerak biderkatu litezke, eremu horretan ere aldaketak egin ezkero. Eta bukatzeko, eztabaida apasionanteena. Laugarren xedapen iragankorra, konstituzio espainiarrarena. Laugarren xedapen horrek planteatzen duena da, Nafarroak aukera daukala EAEra inkorporatzeko, eta inkorporazio hori izan zitekela EAEren aurreko organo preautonomiko horretara, edo behin EAE indarrean egonda, EAEra. Eta eskatzen zuen, edo eskatzen du, gehiengo bat Nafarroan, eta baita ere referendum bat egitea. Xedapen honek kriston eztabaida sortu du beti. Eta eztabaida horren atzean dagoena da, azkena plantatzen duen ideia bat badela anexioarena. Eta, karo, ez dut uste, ez dut ezagutzen Nafarrik anexionatu nahi duena EAEra. Nafarrek kasuan, nahiko genukena da pentsatu, zerbait elkarrekin sortu nahi ote dugun, eta ze paper izan nahi dugun pixkat horretan. Baina hori esan da, xedapen iragankor horrek planteatzen du lurraldetasunaren auzia irekia dagola, eta da gauza bakarra, estatuak ez daukana betorik. Estatuari ez dio inolako paperik aitortzen. Da, Nafarroaren burujabetza aitortzen duen xedapen bakarraz, esaten du, los navarros decidirán, y no hay después vendrá no sé quién a decidir, ez? Beraz, hori horrela egonda, hipotesi bat, hipotesi bezala beti planteatuta, da, bale, Konstituzio Espainolak ukatzen du bi erkidego federatzeko aukera, baina posible egiten du anexionatzea beste batera, kresto jamaz makarra, ez? Orduan, posiblea da horren berri interpretazio bat egitea federalismo ikuspegi batetik, edo konfederalismo ikuspegi batetik. Si te permiten lo más, te deberían permitir lo menos, ez? Bueno, pues badaude hor, eztabaida ezberdinak, horrelako xedapen batek ere, zabaldu ditzakenak eta agian saiatu beharko ginakenak probesten. Eta bukatzeko, bueno, atzo egindako txoriburukeria, baina banekien ez Florenek eta hitzengo zutela jarrabi apurtuari buruz, eta metafora horrek jokatu duen paperari buruz, eta ja, bueno, seguraski balio ez duen metafora bat denez, ez dakite ideia ona den edo ez, baina txirikordarekin adierazi nahi dudana da, karo, nik hitz egin dut oso termino politiko edo juridikoetan, baina, bueno, nola goazen ehuntzen, ez, termino sozialetan, relatoetaz hitz egin dugu, iruditegiaz hitz egin dugu, herrien arteko harremanetaz hitz egin dugu, bueno, txirikorda nola joan, ez, elkarri eskua ematen eta nola eraiki hori, ez. Bale, bueno, egunon guztioi. Bueno, lehene kasuan, leheno Josebak aipatu duen bezala, kasu baten azterketa da egingo dudana. Lehenik eta behin, bueno, azpimarratu nahiko nuke maila batean aurkezpen hau abiatzen dela kezka edo interes batetik, ez? Maila batean guztio konpartitu dezakegun kezka edo interesa, o inkluso seguramente hemen bilduga dituen kezka edo interesa, ez? Eta da nola egin dezakegun, ze aukera egon daitezkeen, mugaz gaindiko lankidetza hori, batez ere Euskal Herriaren egituratzari begira, aurrengo urteetan garatzeko, ez? Bueno, badakigu eta horretaz ere hitz egin da goizea lehenengo atalan herri hau herri administratiboki zatikatua dela, eta badakigu zatikatze horren arrazoi nagusietako bat, goizean aipatu den bezala, muga bera dela, ez? Eta aldo horretatik logikoa den bezala, maila batean Euskal Herria edo Euskal Komunitatea egituratu nahi baldin badugu mugaz gaindi ere izan behar duela. Orduan aldo horretatik aurkezpen honen helburu nagusia, esaten hasi naizenaren harira, izango da mugaz gaindi ematen den lankidetza instituzional horren azterketa egitea baloratzeko, planteatzen dugun galdera horretan aurrera egiteko balio duen edo ez, edo ze mailetan balio duen eta ze mailetan ez duen balio, ezta? Bueno, kasu honetan hori hitz egiten ari naiz, Akitania Berria, Euskadi eta Nafarroako euroeskualdeaz. Egia da ez dela gai erraza, seguramente lehenengo arrazoi nagusia izan daiteke ertz juridiko eta tekniko asko dituelako. Bestalde batetik ere zailtasun edo handikap bat ere bada, nolabait horren bestetan horren kritiko izan garen Europar integrazio prozesuaren marko orokorrean ere kokatzen delako, eta horrek ere badaka bere esangura. Eta seguramente ere ez da erraza goizean Klarak eta Helenak aipatu dutenaren harira, maila batean Euskal Lurraldeez harago eta Euskal Biztanleez harago ere artikulatzen duelako, ez? Horrek izan ditzazken, evidentemente, ondorio politiko guztiekin. Orduan, bueno, aldo horretatik, hasieratik ere gehiegizko espektatibak esortzeko, esango dugu, bueno, hurbilpen badela, zaila dela, niri behintzat, zaila egin zaidala, bai edo ez terminoetan galdera horri erantzun bat aurkitzea, eta aldo horretatik, bueno, maila batean ere bere helburuare bada, aurkezpen honen helburuare bada, honen inguruan gogoeta bera piztea, ez. Orduan, bueno, hori esan da, pixkat, azalpena laua eta lauetan banatuko dut, lehenengo atal batean labur baldin bada ere hitz egungo dut bi prozesu hauetaz, mugaz gaindiko lankidetzaren prozesua, lehenak goizean esan duen bezala da disiplina oso bat akademiaren baitan, nolabait estudio regionalen baitan, honetaz dedikatzen dena, bueno, kokatuko dugu lerro hori Europar integrazioaren karril horretan, maila batean orain azalduko dudan bezala izan direlako bi bide paraleloan garatu direnak. Bigarren atal batean ikusiko dugu beti ere erregioaren maila instituzional horretan fijatuta nola eman den Euskal Lurralde hartzen dituzten instituzioen arteko mugaz gaindiko lankidetza, sikiera zertzela da pare bat. Hirugarrenik lerro burutan ere denborak ez dulako ematen, baina itzengo dugu pixka bat gure euroeskualde horretaz, Euskal Lurraldeak hartzen dituen euroeskualde horretaz. Eta azkeneko atal batean, bueno, pixkatelduko diogu lurraldetasunaren auziari. Orduan, lehenengoarekin hasita, esan dakoa. Seguramente aintzat hartu behar dugu lehenengo kontua bada, Europar integrazio prozesua. Eta mugaz gaindiko lankidetza instituzionala behintzat Europaren lurraldean izan direla azken hamarkadetan era paraleloan garatu diren bi prozesu. Hor autore batzuk ezberdintzen dituzte hiru fase nagusi. Lehenengo fase bat 70. hamarkadara bitarte, non mugaz gaindiko lankidetza gehien bat ematen zen estatuen artean, eta ez estatu azpiko instituzioen artean. Bigarren fase batean hori nolabait juten da zabaltzen, 80. hamarkadan mugaz gaindiko lankidetza horrek hartzen du bestelako garrantzi bat, eta hor dago mugarri importante da dela 1989 eta 1980an sinatzen den hitzarmen markoa. Hitzarmen marko horrek aukera ematen die estatu azpiko instituzioei mugaz gaindiko lankidetza bideratzeko, ematen dio estaldura juridikoa horri, Europa mailan. Eta gero, 80. hamarkadan, non ja Europar integrazio prozesua ezagutzen duen bestelako zabalpen bat, estatu berrien inkorporazioaren aldetik eta bar, badago mugarri importante bat ere dela 1985eko Baionako tratatua, non ja da zehazki Espainiak eta Frantziak arautu egiten duten estatu azpiko lurraldeek nola egin dezaketen mugaz gaindiko lankidetza hori. Bueno, badakigu, hirugarren fase horretan, 80. hamarreko fase horretan, Europa mailaren erronka handi batek hartu zula garrantzia ikuspegi ekonomiko batetik. Zela maila batean, estatuen eta lurralden arteko desoreka makroekonomikoak saiatzea orekatzen. Bazen esatera makroekonomikoa, gero badakigulako ere mikroaren mailan ere goza nola jundiren, baina, bueno, bazegon behintzat erreferentzia hori. Horretarako sortu ziren tresna ezberdina, seguramente importanteenak izan ziren garaio horretan FEDER funtsak deitu zirenak, euskarazko azalpenan Euskalde Garapenerako Europako funtsak. Funtsoien eginkizun nagusia zen lurralde batzuetan inbertsio batzuk egitea, nolabait indikadore makroekonomikoak lurralden artean orakatzen joateko. FEDER funtsa horretatik atera ziren bestelako batzuk, deitzen zirela Interreg funtsak, izena dira terribleak, jongo nahiz batzuk aipatzen. Zirela ia zehazki lurraldeen arteko lankidetza bideratzeko Europatik bideratzen zen dirua, kasu askotan lurralde horiek kokatzen ziren mugaren bi aldeetan, orduan hori ikusita hainbat estatuk egin zutena, binaka edo hirunaka, konpartitzen zituzten mugen arabera, izan zen beraien Interreg programak eskatu, Europatik diru horiek gestionatu alizateko. Espainia eta Frantziaren arteko, ez dakit Helenak edo Klarak aipatu dute goizean, Espainia eta Frantziaren arteko mugaz gaindiko finantziazio programa daka beste izen terrible bat, dela POCTEFA. Gero berreskuratuko dugu asuntoa. Bale, kao, 80. hamarkadatik aurrera, Europar integrazio prozesua eta batez ere finantziazioari lotutako elementua juntziren asko zabaltzen, estatu asko inkorporatu zirelako, eta geroz eta konplejoagoak egiten. Zergatik, azken batean, estatu bakoitzaren barne lurralde antolaketa oso ezberdina zelako. Espainian provintzia eta erkidego autonomikoaren figura ez da existitzen Frantzia, eta beste herrialde batzuetan dauden figurak ez dira hemen existitzen. Orduan, planteatu zen, prozesu hori errazteari begira, esango dugu, dispositibo instituzional berri bat martxan jartzea. Hori guztia errazteko. Zela, lurralde lankidetzarako elkarte europarra, edo gure hizkeran, deituko duguna euroeskualdeak. Euroeskualde hauei, gaitasuna ematen zitzaien, diru funtzen gestioari begira eskaerak egiteko, eta ondoren diru hori dinamizatzeko. Zergatik izan zen, o zergatik da importantean ere ustez, figura juridiko berri hau. Alde batetik, estatu azpiko erregioi lurralde instituzioi, aukera ematen direlako mugaz gaindiko lankidetza bideratzeko, nazioarteko tratatuetatik kanpo, edo beraien erreferentziazko estatuen onarpeni gabe. Eta hori nik uste importanta dela. Bigarrenik, ematen die izaera juridiko bat, Europarren aurrean, izaera juridiko propio bat. Eskualdak ez dira erregioz berdinen batura, baizik eta juridikoki badakate beraien esan dakoa, definizio propioa. Baina beste alde batetik edidea da ere, baditula hainbat ahulgune. Alde batetik, euroregioek ezakate gaitasun arautzailerik, badaki gorokorrean instituzioen eginkizu nagusiak direla nolabait, jendartearen antolaketarako arauak martxan jartzea, legea, reglamentua, pun-pun-pun, eta bestetik jendartearen garapenerako egitasmoak bultzatzea. Aurrekontuen bidez, egitasmo ezberdina finantziatzen, eta bar, eta bar. Eskualdak ez daka lehenengoaren gaineko eginkizunik, baino garatu ditzake politika publikoak. Eta hori ere importantea da. Baina egia da, euroregioen onarpena beti behar dutela beraien erreferentziazko estatuen onarpena, eta agia da lankidetzarik ezin dela bideratu estatuen berezko eskumenetan. Dugun, pixkat elementu horiek. Bigarren atalera pasatuta, nola garatu da mugaz gaindiko lankidetza euskal kasuan, esan dugu. Osagunamente banatu ditzazkegu bi fase nagusi, ez nez gehiagin luzatuko, baina pixkat ibilbide bat irudikatzeko. Lehenengo fase bat, seguramente, euroeskualdaren sorrerara bitarte markatu dezakegu. Hor nagusitu ziren instituzioen arteko aldebiko edo hirualdetako akordioak. Hor Mirenek aipatu ditu batzuk. Hor, 1989an esanguratsuena izan zen Euskadi eta Akitaniaren arteko protokoloaren sorrera. Eta horri lotuta, lehenengo diru funts bat, lehen esaten genuen egitasmoak garatzeari begira. 3 urte beranduago, Nafarroa ere sartzen da, garai horretan Agiren eskutik, okerrez baldin banago. 2008an, aipatu den bezala, euroeskualdetik ateratzen da, Sanzen eskutik, baina aldi berean Nafarroak Akitaniarekin egiten du aldebiko akordio bat. Bigarren aldebiko akordio horretan, kendu egiten da ondare kultural, linguistiko partekatuaren erreferentzia guztiak, lehenengoek bazekaten. Eta gero bigarren fase bat, oain esan dakoaren ari da, ez? Pixka figura juridiko berri bat martxan jartzen da, hor 2009an, garai horretako Akitaniako eta Euskadiko lehendakariek egiten dute adierazpen ofizial bat horren alde, garai horretan biak alderdi sozialistakoak, Patxi López eta Alain Rousset, igualitzen dezakegu gero horri buruz ere, hitzein dugulako ere sensibilidade politiko ezberdina mugaz gaindiko lankidetzara nolakarri, hori pixkat zuen esku. Horren bueltan sortzen da 2008an euroregioa eta aipatu bezala ere 2016an Uxue Barkosen eskutik Nafarroa sortzen da. Zertzela da pare bat Akitania berria Euskadi Nafarroa euroeskualdearen inguruan. Alde batetik, gobernantzari dagokionez. Badakigu dela instituzio bat o dispositibo instituzional bat, 3 instituzio hauek barnebiltzen dituena. Gobernantzaren ikuspegitik parekidea da. Daka, batzar orokor bat, 18 kidez osatuta, instituzio bakoitzak 6 kide aportatzen ditu, daka ejekutibo bat 6 kiderekin, instituzio bakoitzak 2 inkorporatzen ditu, eta daka presidentetza bat rotatorioa dena. 2, finantziazioa. Esan dugu, euroeskualdeen eginkizun nagusietako bat lotuta dagoela finantziazioaren gaiari. Finantziazioa berezi ezakegu, barne finantziazioa eta kanpo finantziazioa. Barne finantziazio hori dagokionez, instituzio bakoitzak maigainan jartzen du diru bat, gutxo gora bera €1.000.000 urtean. Eta horrekin osatzen da funts bat, gero, lehenaren moduko egitasmoak finantziatzeko. eraz berdinetako, gero itzengo dugu horri buruz. Eta badago, kanpo finantziazioaren elementu guztia. Bai, oso lotuta, esan dakoa, Europa mailan interlokuzio bat ireki, diru funtsak gestionatu alizateko baldin eta baldintza batzuk garatzen baldin badira. Hori nola egiten da? Hori egiten da plan estrategikoen bidez. Euroeskualdeak, lehen aipatutako gobernantza hori daunen bitartez, definitzen ditu lerro batzuk, ardaz batzuk, horren araberako helburu eta irizpide batzuk, eta agente ezberdinak, hiru lurraldetako agente ezberdinek aurkezten dituzte egitasmoak. Hor daude bi baldintza nagusi. Lehenengo baldintza da, irizpide horien, plan estrategiko horiek definitzen dituzten irizpideen araberako egitasmoak izatea. Eta bigarren baldintza nagusia bada, hiru instituzioetako agenteak, kooperatibak, enpresak, instituzioak, dena delakoak, bertan parte hartzea. Bale? Bueno, piskat, azalpen tekniko juridikoa guztia alde batera utzita, nik uste ere interesantea dela, ja piskat ikuspegi soziologiko, politikoago batetik, aztertzea zer den Euroeskualde honen atzean dagoena. Eta hor seguramente, beste bi fase ere bereizi ditzazkegu. Goizean ere behin baino gehiagotan hitz egin dugu mapei buruz, eta nik uste importantea dela ere bisualki mapak maigainan jartzea. Eta batez ere kasu honetan, ze lurraldez hitz egiten ari garen, era argi batean ikusteko. Seguramente bi fase berezi ditzazkegu, bat nolabait 2016 bitartekoa, non biltzen ziren Euskadiko Elkarte Autonomoa, Nafarroa eta Akitaniakoa, 6 milioi inguruko biztanleko populazio batekin, 6 horietatik bakigu gutxi gora bera 3 milioi euskal herritarrak diela, baina beste 3 milioi ez dira euskal herritarrak, eta hor seguramente sortzen zaigu lehenengo handikap nagusi bat hasieran planteatu dugun galdera hori begira, hau da Euroeskualdeak gestionatzen du, artikulatzen du Euskal Herria, baina artikulatzen du euskal lurraldez haragoko eremu bat eta hortikan haragoko biztanleria bat, ez? Eta hori gutxiaz, eta 2006-tik aurrera Frantzian ematen den lurralde ontolaketaren ondorioz, Akitaniako erregioa bihurtzen da Akitania Berrikoa, inkorporatu egiten zaizkio bestelako bi regio, eta momentu honetan da Frantziako lurralderik erregiorik handiena, 80.000 kilometro karratu, Akitania Berriko lurralda bakarri ditu 6 milioi biztanle, eta da... da Austria baino handiagoa, nola bat pixka konparaketa grafiko bat esatearen. Orduan, bueno, kao, tesitura honetan, ez? Osa, ni pixka, bueno, lehenago Josebak aipatu duen egonaldi horretan ere buruari esaten nion, eta, bueno, hor bordelen ere egon nintzen harremanetan, bueno, euskal herritar batzuekin, hanbizi zirenak eta hola, eta, bueno, pixka galdetzen nien hauen inguruan, ez? Eta esaten nien, bueno, eta, hau, ze, honek, osa, pixka gure perspektiban edo kokatu zitezkenak, ez? Bueno, orokorran jaso nun iritzia nahiko eskeptikoa zen, nahiko ezkorra zen. Bueno, bai, hor dago, baina, oza, Burdeos, oza, eta Burdeos, bai. Orduan, bueno, pixka manere buruari planteatzen nion galdera zen, bueno, Euroeskualdeak balio du euskal komunitate hori egituratzeko, edo desitxuratu egiten du, eta punto pelota, eta aztu egiten gara, eta beste referentzia batzuen bila, ez. Bueno, maila batean, galdera hori plantatuta esaten nuen, bueno, maila batean, Euroeskualdearen eginkizun nagusia, baldin bada, politika publikoa garatzea, egitasmo ezberdinak finantziatuz, guazen ikustera, ze egitasmo diren Euroeskualdea finantziatzen dituen, ez? Orduan hor hartu nuen, lagin bat, txikia dena, asko zabaldu daiteke, baina zen, 2023an Euroeskualdea finantziatutako egitasmoen azterketa bat egitea irizpide ezberdinen arabera, bai? Irizpideak ez luzatzeko, bueno, dira hortxe dituzuenak, bakoitzaren azalpenare badakazue, orduan pixka pasako naiz ondorioen, atera nitun ondorio txoen atal horretara. Nik uste nabarmentzeko lehenengo kontua zela, bueno, plantatzen ditu lau irizpide gehi bat, zela egoitza. Egoitza zitze egiten dudanean da, finantziatutako egitasmo hoien bultzatzaileak guztiak Euskal Herrian dakaten egoitza soziala. Zena dut, Ego Euskal Herriko eragile dagokienez, evidentemente bai, baina mugaren iparraldera kokatzen direnei dagokienez, ez. Ez da berdina ere, ziburuko enpresa batek, kooperatiba batek bultzatzen duen egitasmoa bultzatzea, edo limusineko kokatzen den beste enpresa batena. Orduan, bueno, pixkat hori nik uste importantea zela. Helburu sozialei dagokienez, Horraipatzekoa da finantzatutako egitasmoen erdia baino gehiago bazituztela helburu sozialak, eta hor batez ere destakatzen zuten hezkuntzari lotutako egitasmoak. Bai? Bueno, hori alde batetik. Bigarrenik, lurralde garapenaren ikuspegitik justo kontrakoa pasatzen zen, eta askotan Europar funtsak desente irudikatzen ditugu lotuta azpiegituren finantziazioari. Bai? Kasu honetan ez da ematen, eta azpiegiturarekin lotutako egitasmoak nahiko gutxi ziren, eta dirku entitate aldetik ere etzen gehiegi aportatzen. Hor dago hirugarren ezaugarri bat niretzako inportantea dena, dela nortasun kulturalari lotutakoa. Eta planteatzen nuen hasierako galdera horren perspektiba. Eta nabarmentzekoa da, finantziatzen diren egitasmoen ia erdiek, badakatela euskara, euskal kultura edo euskal identitatea bultzatzaren helburua. Gero ikusi beharko zen benetan nola garatzen diren, baina zuk aurkezten duzunan proiektu hori, helburu horiek jasotzen dituzu zure erronken artean. Eta nik uste interesantea zen, laugarren ondorio bat zen egoitza sozialari dagokiona. Eta hor, bultzatzen ziren egitasmoen 80%, baino gehiagotan, bakarrik parte hartzen zuten Euskal Herrian egoitza soziala zituzten entitateak. Kooperatibak, enpresak, instituzioak, dena delakoak. Beraz, mugaz gaindiko lankidetza hori sustatzen dituzten entitateak, 80%an baino gehiago, dira nolabait Euskal Herriko eragileak. Bale, azkeneko kontu bat. Aipatu dugu asimetriarena, ez? Igual lehenengo fase horretan, 80-ko hamarkadan, asimetria kokatzen zen Euskal Lurralde mesedetan. Hauek egiten zutelako ekarpen ekonomiko handiagoa eta badakigulako Euskal Herriko instituzioek badituztela eskumen gehiago iparraldekoak baino. 2006-tik aurrera ematen den horrekin aldatu egiten da asimetria maila batean. Populazio aldetik mugaren iparraldera kokatzen den lurraldea ditu 6 milioi biztanle eta argazkian ikusi dugu ere zenbat hartzen dugu. Ordu maila batean, pixka eta asimetriaren kontu horren ikuste baduela pisu handia, baina, badakigu ere, aipatu den bezala, 2017-tik aurrera badugula Ipar Euskal Herria egituratzen du lehenengo instituzioa. Aipatu den bezala, bere muga guztiekin, bere zailtasun guztiekin, eta barretabar. Honi dagokionez zer, mugaz gaindiko lankidetzari dagokionez zer, Euskal Hirigun Elkargoak badaka bere planifikazio propioa, eta garatzen du bi zutabe nagusitan. Lehenengoa garatzen du aldebiko harremanen bidez. Badaka bere komunikazio lerroa irekita Europarekin, komentatu ziaten agatik ez da oso handia, baina badaka teorari bat irekita, Eusko Jaularitzarekin duela 4 urte, 5 urte egin zuten memorando bat, helburu orokor batzuk planteatuta. Nafarroaren kasuan esan zidaten agatik instituzioekin ez, baina Nafarroako agenteekin bai, badaka Gipuzkoako aldundiarekin eta barreta bat. Eta badaka bigarren zutabe bat, mugaz gaindiko lankidetzari dagokionez, orain arte aipatu dugun engranaje honetan guztian ere zer esana duena. Eta da, lehena aipatu dugun POKTEFA horretan. Gogoratu ezagun POKTEFA direla, mugaz gaindiko lankidetza bideratzeko lurralden hartan, Europatik jasotzen diren mekanismoa. Aurten bertan sortu da mekanismo berri bat, lehen hori aipatu dena, dela mendebaldeko eremu funtzionala edo AFOMEF. AFOMEF da, horrezkerretara ikusten den hori. Eta seguramente lurraldeari dagokionez, hori ja gertuago dago, Euskal Herriaren irudi horretatik. Zer da mendebaldeko eremu funtzionala? Bueno, hemen ikusten duzuen mapa honetan, mapa guztia, igual koloreak, zira oso ondoz berdintzen, baina, eremu hau guztia, da POKTEFaren lurralde eragin eremua, esango dugu. POKTEFako finantziazioa lotuta dago lurralde eremu honi guztiari. Hau banatu da beste 5 eremu nagusitan. Horietako bada, mendebaldeko eremu funtzionala edo AFOMEF deitzen dena, eta da hau. Eta goizean aipatu den bezala, honek behar nahi biltzen duen territoria da Euskal Herria. Gehi, Zuberoako ekialdean kokatzen den Barrituseko bailara, seguramente ezagunena ingo zaigu Aret, eskiaren kontu guztiarekin, eta evidentemente ere kriterio politikoa daude, baina urdultzen ari gara. Zein da mendebaldeko eremu funtzionalaren eginkizuna? Europatik lortzen diren diru funtsa hauek dinamizatzea. Instituzio honek, o dispositibo instituzional honek, eurorregioak egiten du bezala markatzen ditu lerro batzuk, eta horren arabera, agente ezberdinek, aktore ezberdinek aurkezten dituzte beraien eginkizunak, beraien proiektuak. Badago hirugarren kontu bat, pixka polemikoa da hor, Egia da ere hizkuntz politikarena jasotzen dela, eta tartan ere euskararen sustapena jasotzen da, baina eta ere beste hizkuntzen sustapena. Baina, bueno, erreferentzia horiek ere badaude, ez? Bueno, hau guztia ikusita, pixka datu hau guztiak aintzat hartuta. Azkeneko gogoetak eta maila batean bultatzen naiz hasierako galdera horretara, ez? Bueno, hau ikusita honek balio du euskal komunitatea garatzeko edo ez du balio. Niri behintzat zaila egiten zait, bai edo ez terminoetan erantzunak aurkitza. Nik uste interesanteagoa dela, azaldu diren datuak eta horiek guztiak zer eta horrekorekin edo zer markorekin interpretatzen dugun ondo zehaztea. Hororokorrean esaten da, edozein komunitate politiko egituratzeko, normalan egoten diela bi eredu edo bi paradigma. Anglofonoek deitzen dute nation building eta state building, edo hemen deitzen duguna nazio eraikuntza, herrigintza, estatu gintza. Lehenengoan nola baita herri baten nortasun zeinuei lotutako garapena planteatzen duena, eta bigarrena planteatzen duena, estatu batek izan ditzazken eskumenak eskuratzen joatea. Jakindare hori prozesu dinamikoa dena, ez dela txuri bez, momentu bat, baizik eta dela ara progresiboan egiten dena. Nik uste interesanteagoa dela, pixka datu hauek, betaurreko hien arabera ikustea. Ze punturaino balio dugu gure nation building, gure state building horretan aurrera egiteko, eta ze puntutan ez dugu balio. Pixka Mirenek esan duen bezala, seguramente batzu nahiko genukena baino gutxiago, baina, bueno, maila batean ere egia da, ematen ditula aukera batzu aztertu beharko liratuzko. Iruei ni aguantatzagatik, egon ezelako hor presina egiten minutajearekin, tartetxo bat egon zedin bazkaldu horretik, eta beraz, pentsatzen dut egongo direla galderak edo iritziak, zuena dit. Arratsaldeon edo guardion. Galdera pixkat goitzen zat. Galderrentzat parkatu. Ez que laguna daukat egoitzierra deitzen dela, eta nazto egitenaz. Horre, Europako funtsetan, ikusi dut, hori, zuka ipatze dituzune hiru garaioiek, eta irakurrita daukat nola batzordeak, Europako batzordea oso kezkatuta dagoela, apostu handia egin duelako FEDER funtsa horietan, kohesioaren aldeko funtsak, eta gero emaitzak, ez direla izaten haiek nahi bestekoak, eta euroeszeptikoak eta ari direla kargua hartzen, nola baite funtsa horien kontra egin nahian. Eta horrek eraginduela reakzio bat batzordearen aldetik indartzeko eskualde funtzionalen ikuspegi horiek. Eta orduan irakurrita daukat 2030 agenda, lurralde agenda horretan, hor agertzen da espreso esaten du, eskualde funtzionalen figura hori sustatu beharra. Eta oztopoak eta mugek eragiten dituzten hainbat oztopo, gehienak direla estatu mailakoak eta hori gainditzeko dinamikak eta eragin behar direla. Eta orduan, nire galdera da, ikusita mapa, jakinda politikoki badirela eskualde batzuk guk historikoki ez ditugunak horrela identifikatzen, baina Euskal Lurralden arteko lankidetzarako esparru bat aitortzen digute Europatik, ez? Europarentzako diru kontutan, fondoen kudeaketarako, aitortzen digute lurralde funtzional bat garela. Eta zentzu horretan, niri sugiritzen didan ideia da, kanpotik lurralde funtzional bat ikusten baldin bagaituzte, zergatik ez gu garatu horren aldeko dinamika bat, ez? Eta horren inguruan, dokumentu horrek esaten du, Europa prest dagoela bitartekaritza lan egiteko, hain zuzen ere dauden oztopoak, funtzionaltasun ikuspegi horretatik, oztopoi gainditzeko. Ez dakit, igual zu gehiago irakurri duzu eta beste referentzia batzuk, ez? Baina Europatik ematen du, bultzatu nahi dituztela eskualde hoien egituratze funtzionalak horraino. Baina horrek ez du ezat nahi aldi berean guk barrutik eukidezak egun apurrat Mirenek aipatu dituen aukera horietatik, ez? Kanpotik ikusten baldin bagaituzte, guk barrutik bultzatuta, guk irudikatu aldugu eremu hori nahi kakotzen artean, nahi dugun bezala, ez? Bai, balerantzuten dut, bai. A ber, mendebaldeko eremu funtzionalari dagokionez, osea, hor nik uste dagola lehenora aipatu den kontu bat nabarmendu behar dena, eta da, egiten den tranpa politikoa bakarrik Euskal Herria ez dela zeratzen. Osea, gau herritako baliara bat esateko, ez, hau ez da Euskal Herria. Baina batean hori eginda aitortzen ari zara Euskal Herria dagoela, bai? Osea, da, bueno, Ronaldo horretatik nik uste interesantea dela. Egia da, esan dakoa, da dispositibo instituzional bat, nik uste oso potola izan daitekela esate hori dela instituzio bat, bai? Da dispositibo instituzional bat, aitortza geografiko bat duena. Baina okera batzuk ematen dituena, eta nik uste probestu behar dena. Eta gainera, bueno, ez dakit aipatu dudan, baina horretxo, biltzen dituenak Euskal Lurralde ezberdinetako instituzioak. Udalbiltza, Nafarroko Gobernoa, Euskal Hirurgun Elkargoa, Gipuzkoako Aldundia, eta gero egia da biltzen didu alare Akitania Berriko Erregioa eta Pirineo Atlantikotako ordezkaritza bat, baino beti ere Euskal Herriko erreferentzia horretan. Ez pauen egiteko ez dakizar. Orduan, goizean ere asko hitz egin dugu simbolismo ez. Simbolismoak ez dira bakarrik esloganak, ez dira bakarrik mapak, ez dira instituzioak ere nola erabiltzen diren. Orduan hori implikatuak ditugu Euskal Lurraldeen gainean, eragin gaitasuna dituzten instituzioz berdinak estatuen azpikoak, eta horrek badaka bere balio funtzionala eta bere balio simbolikoa. Egia da ere, mendebaldeko eremu funtzionalari dagokenez aipatu behar da lehenengo kontu bat, eta dago esperimentoa dela. Nigo nintzen bilduta Euroeskualdeko zuzendariarekin, Arola Urdangarinekin, eta esatentzian, hau lehenengo aldia dela martxan jartzen dena. Ondo ateratzen baldin bada, jarraipena izan dezake. Ez baldin bada ondo ateratzen, bueltatzen gara lehenengo eredura dela hemen jakan erabakitzen da Euskal Herriko egitasmoak zeintzuk izango dire. Orain deszentralizatu egiten da, eta horrek ere ematen du aukera bat. Orduan hori, hortikan esatera Europa mailatik badago Euskal Herriarekiko errekonozimendu bat? A ber, ikuste, inori ez zaiola eskapatzen, Baretuzeko bailara sartzen duten momentutik, hor dagoela afera politiko bat, bai? Orduan nirentzat pixka galitzen naiz elementu positibo horrekin gero ere jakinda arazoa zintzuk izan daitezkeen. Zer gero egia da, diru laguntzen gestibari dagokionez, Euroeskualda gestionatzen du mendebaldeko eremu funtzionala, berak plantatzen ditu, irizpidea zintzu diren, berak oneritzen ematen du, baina gero dirua jakatika askatzen da. Osan edut, ez da zagun ere gehiagi idealizatu. Jaka dio, ze jaka da Poktefaren hiriburu administratiboa, esango dugu.